joan ezmaitza naiz eta goienerreko sustatzaia naiz. Goiener, energi berriztagarria kontsumo eta sorkuntza kooperatiba bada. Garapen iraunkorraren alde, goienerren energi berriztagarriari buruz hitzaldiak ematen ditugu eta saiatzen gara merkatu energetikoaren e, nondik norakoak esplikatzen gizarteari. Gure kezka batez ere e, energia merkearen e, bukaera da. Uste dugu e, gaur egun petrolio merkea, gasolina merkea bukatu dela, e, gaza ere petrolioaren garestiarekin batera prezio horren prezioa igoko da eta kezkatuta gaude e, zotedan garestiegi izango energia gizartearentzat. E, ja da energia oso garestia da. Eta uste dugu ez balin badugu aldatzen e, dinamika hori energi berriztagaria bitartez, ba, arrisku larrian gaudela. E, mezu hau gizarteari e, bidali nahi diot, zeren ikusita dago e, eragile politiko eta e, enpresa handien bitartez ez gehala inoa jungo eta sistema hori agortuzat eman dezakegula. Hortaz, uste dugu, sistema kooperatibo baten bitartez garatu dezakegula geure erronka. E, Iru ditzen zait, energi berrizagarri adierazten duen musika, naturarekin lotuta di juan, instrumentu etnikoak eh, direla eta adibidez eh, iruditzen zait jiji du Australian izan daitekeela eguzki indarra adierazi dezaken instrumentua edo itsasoaren eh, mugimendua gaita zelta batek adierazi dezake eta gure biomasaren eh, eredu hori txalapartak bete dezakela